Txinan enpresen erantzukizun soziala aztertzerakoan ezinbestekoa da Alderdi Komunistaren enpresa zelulen zeregina kontuan hartzea, nahiz eta tresna hau Europako testuinguruan ez den erraz aplikagarria. Zelula hauek enpresan alderdiaren estrategiak eta interes orokorra aplikatzeko bitarteko gisa jarduten dute. Zelulek enpresa jardueraren hainbat alderdiren inguruko iritzia ematen dute, eta epe ertainean eragin nabarmena izan dezakete operazio eta estrategia mailan, nahiz eta ez duten erabaki ahalmen formalik. Askotan, sindikatuekin elkarlanean jarduten dute langileen soldata eta lan baldintzak hobetzeko. Halaber, zuzendaritzako kideen prestakuntza, hautaketa eta sustapenen proposamenak egiten dituzte, eta enpresako politikak estatuaren eta alderdiaren helburuekin lerrokatzeko ardura dute. Enpresa publikoetan, zelulen eragina osagarria da. Egitura instituzionalak kontrol publikoarekin jada babestuta daudelako. Hala ere, enpresa pribatuetan, zelula horien eragina zuzena izan daiteke, mozkina maximizatzeko helburuekin bat etorriz, eta ondorioz, eragin handia dute enpresaren politiketan eta jardueretan. 2018tik aurrera, kotizazio ofiziala duten enpresa guztiek zelula bat ezartzera behartuta daude. Gutxienez 3 afiliatu dituen enpresa guztietan sortu behar dira. Praktikan, hasieran, ez da beti posible, afiliatu nahikorik ez dagoelako edo alderdiko kideen ekimenik ez dagoelako. Hala ere, enpresa pribatuan gero eta eragin handiagoa izango dute. Oraingoz, eragin hori neurtzea ez da erraza, izan ere, enpresa batzuetatik bestera nabarmentzeko aldea dago sektorearen, tamainaren, kokapen geografikoaren, potentzial ekonomikoaren eta erakunde publikoekin dituzten harremanen arabera. Hala ere, argi dago zelula hauek alderdiaren politika eta enpresen erantzukizun sozialeko jardueretan eragin nabarmena izan dezaketela, eta Txinako enpresa kudeaketan funtsezko tresna direla.